Ederki ba, arratsaldeon guztioi. Gaur poetika jardunaldien denboraldi berri bati ekingo diogu eta ongi etorria eman nahi diet hasi orduko Juan Luis Zabala poeta eta itzultzaileari, Alex Gurrutxaga irakasle eta literature adituari eta June Agirre musikeneko gitarra jole eta ikasleari. Jakinduria eta heldutasun handiak hartzen dizkigu poetak bere poema liburu berrian eta giza patetismoa agerian usteko dotorezia oparoa. Eskerrik asko, hiruroi, guri mesede handiz kasu egiteagatik eta zui ere, bertan eta kamaren bestaldean egon zaudetenei zuen laguntza benetan eskertzen dizuegu. Honen bestez, Alex, nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko. Arratsaldeon denoi, ongi etorri. Bueno, nik ere eskerrak nire aldetik bertaratu zaretenoi, etxean egon daitezkenei, eta noski, gonbitagatik Juan Luis Zabalari eta Jose Luis Padroni benetan, plazera da gaur hemen egotea zuekin, eta hitz batzuk esan ahal izatea Juan Luis Zabalaren literaturari buruz. Saiatuko naiz oso labur, labur xamar, ohar zenbait egiten bere poetikari buruz edo ea gero bere poesia entzuteko ohar horiek lagungarri gertatzen zaizkizue. 5 ohar egingo ditut. 1. Ibilbidea. Badago jendea poesia gauza arrarotzat daukana, lotzen diena inspirazioari, musei eta alakoei. Are gehiago, gaizto jarrizkero esango nuke, badaudela idazleak irudi horri etekina ateratzen diotenak. Ilusio faltsu horrek baina talka egiten du Juan Luis Zabalaren poetikarekin. Berak literatur munduaren eta testugintzaren erditik bizi du edo jarduten du literaturan. Kazetaria ofizioz, itzulpen egilea edo itzultzailea, testugilea, 5 novela, 5 narrazio liburu, 3 poema liburu, 12 erdi basari, hori da erdigune batez. Eta noski 3 poema liburu ere bai. Inorrez dago erromantizismotik gaur egun ere erabat libre ordea, eta idazleak berak, inoiz esan du, bera ez dela idazle sentitzen. Nolabait idazle izateaz gain beste gauza batzuk ere badelako. Baina nik galdetzen dio nire buruari ea nola izan liteken 21. mendeko poeta ez bada hain xuxen beste hainbat gauza ere izan da. 2. Nia. Ziurrenik ikuspegi antirromantikoak dakarren zerbait da. Juan Luis Zabalaren literaturan elementu klabe bat da distantzia. Distantzia bere buruari begiratzerakoan eta distantzia munduari begiratzerakoan ere. Eta distantzia hori literaturaz ari garela ironia eta autoironia bihurtzen da. Adibide bat, emango dizuet. Bustita izeneko poema batean, poetak euritan doala pentsatzen du ze tristea behar duen, bera bustitzen ari diren euri tanta, 100 milioika tanten artean, 100 tanta hoien patuak, ze tanta hoiek, igual beste zerbait esperoz duten. Poeta ez dago seguru bere iritzi ez, bere egiez, bere posizio, ez osa, zalantzatia da. Baina zer egingo zaio, poetak berak beste momentu batean esaten duen bezala, ganora auzoan dugula esnatu arren, disimuluz aurrera. Eta halere ez gaitezen okertu, ironiak ez du esan nahi ostasuna edo ez dagoenik maitasunarentzako tokirik, ez da gutxiagorik ere. Kezka soziala dago, Juan Luis Zabalaren poesia, komunitateari behiratzen dio, esango nuke norbanakoaren eta gizartearen arteko harreman hori abilezia handiz lantzen dela. Eta sumatzen dira baita ere haragoko elementua, galtzen edo lausotzen gaur egun, ez? Galtzen edo lausotzen ari zaigun kontaktu horri buruzko kezka bat sumatzen da. Iduri luke indartu nahi lukeena elkarren arteko afektua, lerro artean bederen igertzen da, ez? Elkar estimatzeko behar horren aldarri bat. Eta plano pertsonalean
badaude baita maitasun eta kariño adierazpen xumeak ere, noski ez tonu erromantikoan, baizik hor une batean, testu batean irakurri daiteke bezala, lastan kolpeka. Eguneroko bizitzari dagokion egiarekin, behar bada esango genuke egia bakarrarekin. Labur esan da, ni poetiko horren koktelaren osagaiak nire ustez izango liateke desengainu koskor bat, ironia txorrotada bat, umore dosi justua, eta nola ez, melankolia goxo punta bat. 3. Denbora. Nire ustez, hasierako poemetan, eta utzian atza poema liburuan, eta baino presenteago dago orain adinaren gaia. Adinaren kontzientzia azaleratzen da, hoi bezala, ironiaz eta umore fin puntuekin. Poeta galdetzen du honenak eman daote dagoen, eta bere artean pentsatzen du urliak eta sandiak behar bada hilda behar dutela igual. Eta adina ez da neurtzen nobleziaz erakusten den jakinduria edo halako zerbaitetan, baizik izan gaitezen zintzoak ezurretako minean, ezurren mintzoan. Eta adinaren kontzientzia azaleratzen den heinean, pizten da alaber haurtzaroaren irudia. Aipatu duen melankolia printza hori, esango nuke badagoela puntu bat. Aspaldiko irudiak datozkio poetari, eta lerro artean sumatzen dugu iragan hartatik gaur irauten duena. Askotan hitz bat nahikoa da, eta nahikoa zaigu, iraganeko irudi haiek, kolorea, argazki zarraiek kolorea hartu dezaten. Esango nuke oso interesgarria dela, mina hartzeko ere liburuan, hizkerak, bereziki etxeko hizkerak, hartzen duen garrantzia, gogorarazten dit Natalia Ginsburgek lesiko familiare deitzen zuen ura. Lotarakoan esaten diren hitzak, amari entzuten genizkion esapideak, hoiek nonbait gelitzen zaizkigu hor, ez dakit non, baina nonbait daramatzagu gordeta, eta batzutan hitz horiek nahikoa dira, berriz ere itzuli nahi izan dezagun, eta poetak ere batzuetan ematen du nahi lukeela, itzuli hitzaien magalera, hitzezko abia haietara. 4. Hizkuntza. Eta hizkuntza zentzu bietan. Hizkuntza jorratu behar den, landu behar den gai bezala, eta baita ere ongi erabili behar den tresna bezala. Gai gisa hainbat poematan agertzen da hizkuntzaren gaia. Juan Luis Zabalaren lana ezagutzen duzuenok badakizue, nik bezain ongi bere kezketako bat dela. Eta uste dut, ados egon gaitezkela esaten badut, Euskararen auzian, azken urteetan, irakurri edo entzun dugun, iritzi edo ikuspegi inteligentenetako bat dela bere. Euskaratik arago, poesiaz ari baikara, badago baita ere hizkera poetikoari buruzko kezka bat, lerro artean agertzen dena, hizkuntza poetikoarekiko gogoeta bat ere badago. Poesiaren ahalari edo indarrari buruzko galdera bat, han eta hemen agertzen dena. Poetak sumatuko balu bezala, poesian tarteka hizkuntzak gora egiten duela, kasik zugandik atera eta berez igoko balitz bezala. Beste alderdian, tresna bezala esaten nuen hortan, esango nuke hautsian atzatik, azken poemetara, doitzen joan dela, Juan Luis Zabalaren esateko modua, gero eta justuagoa dela. Soberakinak baztertu eta esakera soil eta zehatzera etorri da. Gehiegikeriak ezabatuta daude, eta igual paradogikoa da, baina errekurtso poetiko itxura batean minimoak erabiltzeak ematen dio sekulako indarra bere poesiari. Eta 5. Poeta bat bizikletan. Modernitatearen gailurrean, trenean irudikatu zuen Lizardik poeta. Bultziaren leiotik begira badakizue. Handik begiratzen zion munduari. Koldo Izagirrek, aspaldi ez dela, Apolineren Sur le pont Mirabeau poema inspiratuta, Sur le pont du Kursal marraztu zuen Ramon Saizar Vitoria, hau da Kursaleko zubian paseoan. Oinez, noski imaginatzen zuen, dotoreziaz promenatuz, ze ala dagokio erdiguneari, edo city centerari esan beharko genuke gaur egun. Beste bat da, Zabalaren poesiaren espazioa. Berak idatzia da, azken espaloien muturretan,
kaleek izenak galtzen dituzteneko muga zehaztu gabekoetan. Hor kokatzen da poeta. Bera mintzo, hiri zati basak, mendi puska narratsak, elkarketa puntu antzua. Eta espazioa bezala, beste bat da Zabalaren ibilia ere. Bizikletan doa, poeta. Norbaitek esango du, edo aipadezake inork, anti-epika. Baliteke, esaldi nire ustez oso sugerente batean, esaten du lokatza naiz eta lokatza nahi. Baina akaso zehatzagoak izango ginateke, antiepika baino, aipatuko bagenu egunerokotasunaren epika, lilurari gabea, gaurkotasun erabatekoan bizi dena. Dagokiona sukaldeko eskutrapu bati. Eguneroko bizitzaren utopia eta eguneroko bizitzan dagoen eta bilatu behar den bizi indarra. Izan ere, mundu garaikideko heroien Ulises eta Antigonen peripeziak ez dira hexametro daktilikoetan kantatzen. Haien karroak, edo heroi hauen karroak, ez dira urrezkoak, supermerkatuetakoak dira. Heroiak bakarrik sentitzen dira, pasillo argitu egietan, zuri egietan. Ez dituzte ezpatak, ordena horeak dituzte. Twitter eta Facebook dituzte puñal gisa, batek daki nola erabilita. Hori da gure mundua. Eta gaurko Ulises eta Antigonak, noski ez dira zaldi zibiltzen, baizik bizikletan. Bizikletan, poetak esaten duen bezala, lekukorik eta mireslerik gabeko borroka da berea. Turreko monbentu jendez betetako bat baino, astegun buruzuri bateko bi handitz edo handazarrete publikori gabea. Eta, edo nola ere, zikloturistak hala nola duen korritzea bera, bere izatearen mami, hala du Juan Luis Zabalak idaztea, poesia idaztea bere mami eta berri. Ez, berak esaten duen bezala, ez Bernard Hinault edo Miguel Indurain izateko, edo haiek bezalakoa sentitzeko. Onenean ere, esaten du berak, onenean ere, idaztean Juan Luis Zabalalako sentitzen naiz. Eta hala izan dadila. Izan ere, inon izatekotan, hor da poeta. Ametsez eta izerdiz, hitz aldrebes nahi hoietan, bizia iraintzeko saio hoietan, poesia. Eskerrik asko, Alex.
Gabon, eskerrik asko, etorri zareten guztioi, eskerrik asko antolatzaileei, eskerrik asko Juneri, eskerrik asko Alexi ere, bere hitzengatik. Ni beti esaten dut literatur kritikoek fikzioa egiten dutela, eta niri buruzko fikziorik egiazkoenak ez, gezurtienak ere ez, baina, bueno, ez dakit, ederrenak Alexek egin ditu orain arte, eta segi dezala horrela, eta eskerrik asko. Hitz horiengatik, zerbait sentiarazi naute, eta ez da gutxi. Bueno, aste honetan irratian Pablo Nerudaren hitzak entzun ditugu, notizia izan da, eta entzuten nuen bakoitzan pentsatzen nuen, eta nik ere poesia rezitatu behar dut. Bueno, nik ez naiz Pablo Neruda, ez da gutxiagorik ere, baina, bueno, saiatuko naiz nire poema batzuk errezitatzen hemen, eta ea zer iruditzen zaizuen. Poema gehienak, azkenekoa izan ezik, min hartzeko ere liburukoak dira. Eta lehenengoa da, baizuk ere, Alexek esan duen bezala, badago liburu honetan, hortzarako hitzen inguruko kezka bat, berreskurapen bat, eta, bueno, ez dakit gaur egun formula horiek erabiltzen diren ondoloin bai, baina ez dakit erantzuna baizuke izaten dan, edo beste bat izaten dan etxe gehienetan, bueno, euskeraz egiten den etxeetan, gurean horrela zan behintzat. Baizuk ere, ondolo egin esaten zidan, baizuk ere erantzuten nion. Bakarrik geratzen nintzen ilunpean, baina argi zein lagun premiari gabe. Banekien hori etzela betikotuta sentitzen nuen ordea. Ondolo egin esaten zidan, baizuk ere erantzuten nion. Itzesko abia txikia egiten genuen gauero, eta ederki asko kabitzen ginen. Horren hildotik, lotarakoan poema, hau ere haurtzaroari lotua eta nire txikitako geografia agertzen da, baita ere, bai hitzak eta bai geografia. Lotarakoan, argixe hemen dau, egiten nuen umetan, eta jaikitakoan almortzau, bebarrun hasten zen atzerria. Aldi luzea zen arratsaldea, bizitza oso batu da, eta oso urruti zeuden itzali, gosaldu eta eskaratza. Urruti zegoen, ia 3 kilometro, Urrategiko erbita txiki txuria ere, urrutiago Azpeitia, Ergoibar, Zumarraga. Orain dena dago gertu, beldurgarri gertu, bai txikia, mundu gero eta txikiago hau. Umetako hitzaiek izan ezik. Laburregia da arratsalde hau, laburregia hau da osoa, eta neu naiz batez ere labur, beldurgarri labur, gero eta laburrago, hitzaien magalera itzultzeko. Eta hirugarrena, txanda honetako hirugarrena, eskutrapua, Alexek ere aipatu du, eskutrapuaren epika. Eta ni ere, gero eta gehiago gogoratzen naiz, etxetik kanpo nagoenean eskutrapuaz. Eskutrapuaren nostalgia izateraino. Eskutrapua, unkitu ninduen, harriko eskorra laudatu zuen poetak. Izan da haren antzera koilarari eta patatari begiratutakorik ere. Eskutrapuari begira gogoratu naiz hoietaz, dilema bat buruan, garbitzera bota, ala erabiltzen jarraitu. Epikoa iruditu zait orduan, eskuarteko oial narrastua, hain leial, hain etxeko, hain geurantzeko, hain geu, lekukorik eta mireslari gabeko borroka etengabean.
poema liburu hau aurkeztu nuenean, esan nuen azpititulua jartzekotan poema koldarrak jarriko niola edo poema kobardeak. Eta, bueno, orain irakurriko dudan poema da behar bada guztietan kobardeena edo, bueno, horrek konsideratu daitekena. Balitz eta ban. Frankoren gatik ez balitz, ez dakit zer izango zen, baina seguru asko ez dintzen jaioko. Horregatik atzera egin eta historia aldatzerik banu, ez ausartzeko gauza ni, Frankok irabazi zuen gerrako hildako bakar bat ere salbatzen. Hitzak gora egiten, hau Alesek aipatu du, bueno, poesiak batzutan daukan almen hori edo hitzak gora eta gora eramatea mundu honetatik aparte bezala edo behintzat gure alderdi ilunenetatik aparte, ez? Hitzak gora egiten. Batzuetan gora egiten du hitzak. Adi zein duen aintzat hartu gabe, bere kabuz eta asmo peitu. Gora egitea burubide bakar eta are hori ere gogotik erauzita. Arnasarekin batera arnasaz gaindi. Etenik gabeko atxirankorra irean. Itzuleraz eta etorkizuna zahaztuta, inoiz gelditu behar ez balu bezala. Hitza gora eta gora egiten. Unibertso osoa bere baitan, gauz guztiak harmonia bihurtuta, hartzeko gauza balitz bezala. Eta aldi honetako azkena, pasatu dun okerrena. Pasatu dun okerrena. Lasaiago nagon. Pasatu dun okerrena, edo hori pentsasezakenago behintzat. Latza izan duen, baina etorriko ditu nuen hobeak. Joango gaitun berriz ere hortik zehar, auskalo nora, auskalo zeren bila. Baina pozik handiena, elkarren onduan gaudela sentituta. Begiak parrez, umetuta, eta orduan ere tarteka gogoratuko gaituen gertatu denaz. Sufritu dugun denarekin, hartu dugun kolpe mordoarekin. Baina eguzkiari gure gorputz barrura sartzen lagako zionago. Eta berak nahi ez badu eskatu. Eta erregutu ere bai behar izan ezkero, alamena eman. Barrura eta barrura sar dadin, alduen lekurik barrukoen eraino. Gau ere barrutik eguzki bihurtu arte. Eta eguzki izango gaitun orduan une batez. Orain gezurra ematen badu ere. Ezurrak mela egin dalaga dizkigun zaparra da beldurgarri honen ondoren.
laguntzari buruzko poema bat izan daiteke orain irakurriko dudan hau. Bueno, edo bentsate beti entzuten dugun horri buruz, ez? Momentua disfrutatu eta carpe diem, ez da? Bizi, bizi, bizi. Bizi, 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 bizi. Aholko ematen diegu elkarri, carpe diem, unea zukutu eta otxoko hartoak. Ez aldago bada probatuta hori, eta frogatuta, bizitzak ez duela horrela funtzionatzen. Ez gaituela horrela zizelkatzen, saritzen, zigortzen. Diru zakarra inguratu beharrik ez aldago ba, zaborra egotzi beharrik. Ez da zoriona txorixo Pamplonaren mailatik gorako zerbait balitz ere. Honenean ere, ahoan zapore igatu eta gogaikarri bihurtzeraino bueltaka abilitako txiklea da eta edulkorazioak matxuratutako edertasuna. Bizi, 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 besterik egiterik bagenu bezala. Dena tamainan, hau ere, bueno, neurri batean horrekin lotuta dago, ez positibo izan beharra eta gauza txarrak astu eta alde batera utzi beharra, baina horren ezintasuna, ez. Dena tamainan. Ondo zaude, sustua baino ez da izan. Autoaren kolpea ere txikia. Lanean dena mendean duzu. Kezkatzen zintuzten min arraroak ez dira ezer. Medikoak esan zizun. Etxean ere dena ondo. Ez arazori gabe, baina betiko martxan. Hildakoak ere neurrian astuak, neurrian gogoratuak. Munduan albiste honak gutxi, baina ez gaude gerran ere. Bueno, hau lehen esan nuen, lehen idatzi nuen. Dena tamainan, eta adina ere tira, azken batean zer nahi duzu ba. Zeurea, duzuna, dagokizuna. Hilbiarra ere egongo da, baina oraindik ez da tokatzen. Ondo zaude, baina zeure buruari ondo zaudela esan eta erakutsi behar izan diozu. Gaixorik egon gabe ere, ez sendatzeko gogoa. Hala izango ote da beti hemendik aurrera. Ondo zaude bai, zeure buruari ondo zaudela esan behar hori kenduta. Eta txanda honetako azkena. Bueno, Alesek aipatu du romantizismoa, eta hau maitasun kanta bada. Eta, hain zuzen, Garik kantu bat egin du, poema honekin. Gainera, inoiz egin ez nuen gauza bat egin nuen poema honekin, eta da, kantari bati eman kantu bat egiteko. Gariren kasua berezia da, Jose Luis Padronek ere ondo dakien bezala, oso esker honekoa da bere poetekin, o berarentzat kantuak egiten dituztenekin. Eta, irratian entzun nuen elkarrizketa bat, eta bere nahiko tonu tristean sumatu nuen. Eta, esan bezala inoiz egin ez nuena, eta segurasko berriz egingo ez dudana egin nuen, kantari bati nire poema bat eskaini kantua egiteko. Eta, gauzak ondo atera ziren, eta kantu bat egin zuen. Zerua deitzen dio bera kantuari, poema da zeru-zerukoa. Zeru-zerukoa zara, zeruko zoru da zure azpian izara. Zeru-zerukoa zara, zeruko egiten nauzu nire ondoan etzanda. Zeru-zerukoa zara, aingero ez izan da. Egalik ez duzu, baina bai egalen ikara. Zeru-zerukoa zara, zeruko egiten nauzu nire ondoan etzanda. Zeru-zerukoa zara, zeruko zoru da zure azpian izara.
Bueno, uste deno sentitzen degula batzutan gauzak gaizki atetzen zaizkigunean, dana gaizki atetzen zaigula, eta egun txarra dauzkagu, hilabete txarra dauzkagu, urte txarra dauzkagu. Eta, bueno, oso sentimentu gizatiarra da, askoitiko, bueno, nibitzat askoitin ezautu dan espresio batek adierazten duna, ez? Ez dut bat buena egiten. Bueno, hori askotan erabiltzen da, beste bati esateko, zertan asmatzen ez duenean, ez dek bat buena egiten motel. Baina norberak bere buruari ere esaten dio, eta nire bintzat askotan gertatzen zait hori nire burua horrela tratatzea edo horrela ikustea, ez? Bat buena egingo ez banu bezala. Ez dut bat buena egiten. Pelotatik datorren esaldi bada, ez dakit ulertzen dan. Buena eginda, pelotari ondo eman. Eta txapa gainetik eta koltsoen azpitik jo, eta botea ez dezala eman kanpoan, ez da? Eta bat buena ez egitea da, bat ez asmatzea. Ez dut bat buena egiten. Sukalde lanetan, beti izan naiz traketsa, ez dut bat buena egiten. Ezin izaten dut asmatu, noiz arte utzi zutan egosten edo frigitzen jarritakoa. Urkoaren harremanetan, ez dut inoiz ikasi, ez dut bat buena egiten. Sukaldean bezala nabil beti, beroaren neurri egokia zein den asmatu ezin da. Idazterakoan ere, hartzen ari zara noski, ez dut bat buena egiten. Zeuk esan beharko didazu ustezko poema hau hotzegi edo kiskalita zerbitzatu dizudan. Hurrengo biek ere oso lotuta daude, bueno,
ez dakit haurtzaroarekin, azkoitirekin, azkoitiko izkerarekin, eta bar. Han asko esaten da, pau erdana pau. Pagatu behar dana pagatu. Da alako esaldi bat esaten duna, bueno, egin beharrekoa egingo dugu, pau erduna pau. Eta, asko esaten da baita ere, pakian dauna, pakian utzi, pakian laga. Pakin dauna, pakin la. Pagatu behar dena pagatu. Pagatu behar dena pagatu, eta pakian dagoena, pakian laga. Guk, bakean, edo gerran berdin dio, dagoena gure, bakean lagatzen dugun bezala. Bi kontxinak garbi horietara etorri da Arimader askoren gaztetako antikapitalismoa. Ez galdetu nola dakidan, pakean dagoena, pakean laga mesedez. Pagatu behar duduna, pagatu deteta. Eta hau ere, bueno, azkoitiko izkerarekin lotutakoa, saiatuko naiz azkoitiarrez egiten, ez dakit, batuan dago liburuan, baina, bueno, hau eratatzen zaidan. Etxekinat eta zaila zeukinat honezkeo ikistie. Nahi ere ezingo nikin. Eta nahi ere etxekinat nahi deten. Ezin dinet esan. Zer nahi den ba esatie, horlako txie, non? Eta alaxen atxion. Nahiko niken nahi izetie, eta nahi izetin ahala neure ganatu eta ekin. Edo ala uste dinat benetan, nahiko nukela, baina nukela esan dinat ez detela. Ezin dinat nahi izen, eta ezin sinistu nahi izan da ere, izango nukenik ere. Eta hola zen atxion, ez nahi bezain ondo, baina geizki ere ez.
autoretratua. Nagia naizenez, lana beltz egiten dut, indarrak ahitu arte, gero alferkerian lasai egoteko. Errebeldea naizenez, aginduak oro, zuzen betetzen ditut, gero lasai desobeditzeko. Maltzurra naizenez, albezain zintzo jokatzen saiatzen naiz, gero gaiztakerian lasai aritzeko. Eroa naizenez, arrazoiaren indarari arretaz begiratzen diot, gero nire zoroa lasai bizitzeko. Bakartia naizenez, jendetasunaren arauak zorrotz errespetatzen ditut, gero nire baitara lasai egoteko. Berekoia naizenez, urkua zaintzeko ahalmena azkentan taraino zukutzen dut, gero nire burua lasai maitatzeko. Lasai bizinaiaren lasai bizi naiz, etenik gabeko dardara urdurian bizi naiz. Ibili eginda. Ibili eginda, ibilian nintzen denari buruz kezkatu. Ibilian ziren nire kezkak aienatu, ibilian ninduen atsedenak hartu, ibilian zitzaidan bizitza indartu. Ibili eginda, ibilian nuen aberri bihurtu. Hirugarren hau, zurren mintzoa, erabat astutan neukan poema bada, eta, rezitalde hau prestatzeko, idazlo itzaigu asko gustatzen lehengo idatzitako liburuei, argitaratutako liburutara bueltatzea, ez? Eta holako rezitaldietan, lan hori hartu beharra dago, askotan gogoz kontra, edo, nahiko kosta egitetan ariketa bada, zeren beti daukazu impresioa, zerbait aldatu ingo zenukela, edo zerbait beldur pixka bat, ez? Lehen idatzi zenuen hartara bueltatzeko, ez? Eta bitxia da, ze poema hau erabat astutan neukan, eta gainera momentu batean pentsatu dut gauza bat geizki zegoela, akats bat zegoela, baina gero konturatu naiz ezetz, akats hori ez da akatsa, baizik irakurlea despistatu eta beste norabait eramateko trikimailu bat, eta erabat astuan neukan, eta neure burua engainatu dut diferituan, ez da. Bueno, ezurren mintzoa. Utzi egin behar diozu korrika egiteari gizona. Ez dakizu, medikoak esan gabere, mesedegarriagoa dela adibidez igeri egitea, guretzat batipat, kalte egiten digulako asfaltoren aurkako talka bortitz bortxatuak. Zer ez duzu garela, zer ez duzu zarela. Utzi egin behar diozu laster egiteari gizona. Gure mintzik barnekoetaraino daukazu sartua, uhartuki zein uharkabean bizi izan duzun oro. Beteta gauzkazu enpo, eta ez gaude jada zure apeta txoroen mende bizitzeko. Etxara jabetzen zu garela, etxara jabetzen gu zarela. Utzi egin behar diozu laster egiteari gizona. Harrapatu behar zaituena aspaldidan da bidean, horretaz jabetua egoteko nahikoa behar zenuke. Horretaz jabetua egoteko nahikoa behar zenuke guri kasu pixka bat egitea. Baina laster egitera irteten zara, zer eta erlojuari begira gainera. Noiz ikasiko duzu, ezurretan, ezurrekin, ezurretatik ulertzen?
Bueno, amaitzeko poema librutik aparteko poema bat, berriagoa, imprimitu ere ez dut egin eta mobiletik irakurriko dizuet, oso modernoa da. Opa deitzen da eta, bueno, bide batez da eskerrona agertzeko poema bat, eta honena, zuei eta honena opatzeko poema bat. Opa, ez da beti erreza maitasuna adieraztea, bidean aurkitutako jendeari. Molestatu gabe, promesi gabe, zurikeriari gabe, trakeskeriari gabe, lotsarik gabe. Ez da erreza. Irribarrea izan daiteke horretarako opari xumea, baina gutxitan da aixe eroso egokitzen. Horrelakoetan, barrutik eta isilik, onena opa izaten diot jendeari. Otoitzean bezala, barrutik eta isilik, opa, eta opa, pa eta pa. Porustari eta marmarti, baina jendea naiz, eta maite dut jendea. Besterik ez, eskerrik asko, jonekin ustez zaituztet, eta eskerrik asko.
Ederki, eskerrik asko guztioi. Aurtengo lehena aurkeztu dizuegu gaur eta berezia izan da 3 lagun hauekin. June Agirre, Txalo Bero bat arentzat. Ales Gurrutxaga, Bikain, beti bezala. Eta aspaldiko lagun zahar beti berria, Juan Zabala. Mila esker, zoriondu egin nahi zaituzte zuen ibilbideen berezko merituengatik eta lagunak hemen ikusteak sekulako poza eman dit. Bigarrena datorren asterako antolatu dugu, ostiralean ere musika eta poesia izango ditugu lagun, Josu Landa, Andoni Tolosa Morau eta Beñardoren emanaldia iragarri dugu, Ardo disko berriaren aurkezpen biraren barnean. Ordura arte, poetak esan duena unea zukutu, ez? Hori da, carpe diem eta bizitza ospatu, opa, pa, eta agur.